Marimotots, porrotx, eginkizun garrantzitsu bat duzue. Zoazte tuterara. Tuterara? Nafarroako erriberara. Bai badaki. Bertan argia ikastola dago. Eta bertako aurrek, langileek eta gurasoek argia ematen diote. Eta indarra herribera osoari. Euskaraz ikasten dute. Pozik, alai, zoriontsu, elkarlanean, auzolanean. Begira, trikidau pagaio asmatu dut horretarako. Herritxe lagundu dit, Zuen bertara joan, eta energia guztia jaso, eta gero guk Euskal Herrian zehar eta mundu guztian zehar banatuko dugu, bai? Euskal Herri ez da din. Nola zer? Ea? Bai ba? Gura bat bita. Iru. Lista! Marimotor, guazen tuterara! Ikastolara Inargia ikastola guja favorita me study in English. Yes! Utzean gelara, gelara Gu argia ikastolako bigarren hezkuntzako ikasleak gara. Kastola, gora gure kastola, kanta dezagun denok. Argia ikastola lege. Herritik mundura bideak ireki Elkarlanean geroa ereiten hasi. Gure altxorra irabazi, irabazi Guri argia ikastolak bizitzako argia eman digu. Argiako sukaldean janari osasutsua eta gozo-gozoa prestatzen dugu. Aurten tuteran dugu Nafarroa oinez, pausoak imodoaz presarik kanbatez. Lurrare idorreta naziona ernez. Bete da herribera. Euskarazko hitzez. Indar eta ekinez sortu da argia. Elkarlanan bitartez Euskaldun irria. Traba eta maldetan taupada bizia. Bihotza bat eginez. Ai, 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 hezkuntza berria.
bueltan! Argia ikastolako argia eta indarra, ekarri ditugu trikita upagailuan. Izan ere, argia ikastolak, argia ematen dio Euskal Herri osoari eta munduari. Baina haiek ere gure laguntza behar dute. Bai ba, eta urriaren 20ean Tuterara joango gara. Irrian lagunak bertan izango gara. Bai horixe, datorren urriaren 20ean, Nafarro oinez ospatzen da Tuteran. Denok, Tuterara! Nafarro oinezera! Bisita gaitza zuen elkar ikusteko,